Klik. Bazkaria. Humus hori etxean egindakoa da? Ze uste duzu, kozinatzeko bizi naizela. Baina lasai, etxe azpiko dendan erositakoa da. Bertan egiten dute. Ara, ara, Nekane, ekonomia sozial eraldatzaile. Bai, bai, listo, konbentzitu nauzu. Milaka katua katuta, hori bai. Gauza bat, haragia jaten dute. Katuek? Arraina bai behintzat. Katuek ez, gure gonbidatu, eh? Ah, bai, ez da? Eta bestela, lasai, janaria sobran daukagu. Bale, bale. Eta gatza? Asko bota diozu? Gu ohituta gaude gatza asko jatera, baina... Nola jango dute ba gatzik gabe? Ez dakit, Nekane. Lehenengo aldia da horrelako zerbait egiten dugula. Ondo aterako da... Eta ez bagaituzte ulertzen? Ba, mimika bidez hitz egingo dugu. Ea, hau egiten badut? Aldaketa? Iraultza? Ez, motel. Gehiago nahi dudala esateko da. Ez dakit funtzionatuko duen. Baietz, ba. Gauza hauek unibertsalak dira. Eta gaizki ulerturen bat sortzen bada? Edo gurekin aserretzen badira? Ba, orduan mundua suntxituko dute. Kaka, badatuz! Egon gozara lasai. Hori zure kisa prestagoela da, banoani begiratzera. Wow! Gabon, dena prest? Noiztik dakizuzuk ondo hitz egiten? Ia 40 urte pasa dira, motel. Euskaltegiak zerbaitetarako daude. Unibertsoko lezio unibertsal bat ekartzera etorri naiz. Entzungo didazu edo ez? Bale, bai, baina azkar, laster etorriko dira hauek. Kanpotik datorren ari ez, kanpotik begiratzea da kontua. Nola? Alegia, utzi aurreiritziak eta jokatu haiekin beste edonorekin jokatuko zenuken bezala. Atsegina izan, eta zalantzarik baduzu, galdetu zintzotasunez. Desberdinak izan da ere, uste baino antzekoagoak gara denak. Ulertuta? Txirriña! Txirriña! Burut, orain bai, irekizuk! Zeona dagoen untxia. Aspaldi da enuela jaten. Bai, nik pixka bat gehiago jango nuke. Gorde tokitxo bat kruasantari, bai? Kruasant bat postrerako? Egia, zergatik? Eta zergatik ez. Bizitza alaiagoa da kruasantak baldin badaude. Egia da hori. Egin klik eta itxutzen zaituzten aurreiritziak erantzi.